Gure taldean batez ere egiten dugu biltegiratze sistemekin lan, bateriekin. Hain zuzen ere, ze dira batez ere gaur egun gehien erabiltzen diren biltegiratze sistemak. Baterien diseinu eta garapenean lan egiten dugu eta baita beraien integrazio eta kudeaketan ere. Eta horretarako soluzio pertsonalizatuak eskaintzen ditugu. Ze sektoretara bideratuta daude gure garapenak? Alde batetatik berriztagarrien integraziora eta lan egiten dugun beste sektorea elektromugikortasuna da. Eta nahi duguna da, bi sektore hauetan, bateriak erabiliz, energiaren kudeaketa egokiago bat egitea. Ni sartu nintzen ikerlanen gradu amaierako lana egitera, eta da nihua 4 urte eta erdi ikerlanen. Eta nire doktoretza tesia datza, rekurso energetiko distribuiduen, energia berriztagarriak, bateriak, autokontsumoko instalazioen, agregazioan, sareare flexibilitatea eskintzeko. Gure espezializazio lan taldean, segurtasun funtzionalean integritate maila altuena dituzten sektoreetan proiektuak lantzen ditugu. Proiektu hauek hutsegitate probabilitate mailak minimizatu behar izaten dituzte, bai pertsonen bizitza, ekipamentu eta infrastruktura garestien egoera ona arriskuan jarri dezaketelako. Pues bueno, sí que cuando llegué pues estaba un poco nerviosa porque sí que empecé con prácticas, pero claro, ir a un sitio sola sin conocer a nadie siempre es un poco intimidante. Pero bueno, desde el primer día siempre se preocuparon por mí, siempre me decían qué tal estabas, si tenía algún problema, ¿sabes? Y no solo mis superiores, sino que la gente que estaba alrededor de mí siempre estaba preguntándome y diciéndome, oye, ¿tienes algún problema? Y si tenía algún problema, dejaban todo para ayudarme. Entonces eso sí que es un gran apoyo. Y no solo eso, siempre que tenías igual algún dejo, en plan, algo no me sale o que estabas ofuscado o enfadada con algo, pues siempre te dicen, yo también estaba en esa misma situación, te puedo ayudar. Sartu nintzen ona iaz master amaierako lana egitera, quantum machine learningeko lan batekin, zein nagoen fisika ikasi, gero inteligentzia artifizialan master batin, orduan apur bat bisak uztartzen zituen master amaierako lan batin nauen. Oso gustore ibili nintzen, talde gaztia, jatorra, giro oso ona, naizta nire planetan sartzen hasiera baten, doktorautza egitera animaunaz. Nire doktorautza da modelo multimodalak ikartzia inteligentzia artifizialan barruen, zela ChatGPT moduko ereduek onartzen daude testua eta irudisa, zelan uztartu irudisa eta serie temporalak, edo irudisa eta testua batera, edo mota ezberdinetako datuak batera uztartzia. Orduen nire lana ordenadore aurrian da, 8 hor bitzen botlan 8 die pantailan, eta programatzen, datuak garbitzu, gero datu horreitan modelo ezberdinak probau, hundikan ez naz hasi, baina emaitzak dugu denien artikularen bat idatzi, ikerkuntza lana.